lehenengo hitzak izan behar dira eskertzeko Esnako Munderi egindako lana gurekin, Euskal Autonomia Erkidegoko udal guztiekin, ba, udal gida liburu hau egiteko, eta baita ere eskerrik asko Esnako Munderi, ba, guri laguntzeagatik, udalerri berdintzaleak, inklusiboak eta anitzak, ez, egite aldera. Nik bezako nuke udalerrien zeregina funtsezkoa dela indarkeria matxistaz ari garenean, ze indarkeria matxistaz ari garenean ba, giza eskubideen urraketaz ari gara, eta beraz, kasu honetan udalerriok ezin dugu beste bide batera begira, ez, egon behar gara presente eta ikusi beharko dugu guretzat lehentasunezko gai bat da indarkeria matxistaren aurkako politika jorratzea. Eta oso importantea da ere udalerrion zeregina, ze azken finean askotan ikusten da indarkeria matxista gai pribatu bat bezala. Eta guztiz kontrakoa, ez? Denoi dagokion gai bat da, gizarte osoari dagokion gai bat da, eta beraz, arlo pribatutik, arlo publikora pasatu beharko dugu beti, indarkeria matxistaren edozein kasua. Eta azkenik, nik ere esango nuke, udalerrion zeregina oso importantea dela, funtsezkoa dela, ba, sensibilizazio lana jorratze aldera, eta kontzientziazio hori edatzeko gure udalerri guztietan, ba, zero tolerantzia hori bermatzeko indarkeria matxistaz ari garenean. Beraz, alde horretatik, berdintzareak azken bost urte hauetan egin duen lana, benetan azpimarratzekoa da, eta alde horretatik eskertu eta soriondu nahi ditu teknikari guztiak eta baita ere udalerriko ordezkari guztiak, ez? Izan ere daramatzagu ba, bost urte gidau egiten eta esan dudan bezala oso importantea izan da Emakunderen lana ba, gure helburua lortzeko. Gaur aurkezten dugun gidau oso importantea da. Zer azken finean nik esango nuke estatu mailan aitzindari delako. Eta aitzindaria da, ba, indarkeria matxistatik bizirik atera diren emakumen erreparazioa bilatzen duelako. Eta Aizaskunek aipatu duen bezala, erreparazio ikuspegi hori oso importantea da, ez, udal liburu hau egiterakoan. Beraz, nik esango nuke, ba, kasu honetan ere, Euskal Herriko udalerriak aitzindariak dira, ez, erreparazio ikuspegi hori barneratzen dugula, gure zereginetan, eta beraz alde horretatik ere indarkeria matxistatik bizirik ateratzen diren emakumeen erreparazio hori, errebalitazio hori bermatzen saiatzen delako. Bestalde batetik ere gida oso importantea da udalerri guztietan, baina bereziki udalerri txikietan, ze askotan hor gizarte kontrola handiagoa da, eta beraz saiagoa da giza harremanak berreskuratzea. Eta alde horretatik oso importantea erreparazioaz ari garenean oso importantea da aurreko egoera berreskuratzea indarkeria matxistaren biktima batentzat, ez? Eta espero dugu beraz oso baliagarria izatea udalerri guztietan, berezik ere udalerri txikietan, ez?